Kaixo, askotan idazten baduzu mezu bera, truko bat emango dizut automatizatzeko prozesu hori. Begira nola egin dudan nik. Klikatu idatzi, 3 puntutxoetan klikatzen dut, eta erantzun lehenetxiak daukat, txertatzeko, gaia bukatu dugu. Zergatik? Askotan ikasleei mezu hau bidaltzen diedalako. Eta ez idazteko beti, pues ja, idatzita daukat, eta bidaltzen diet. Nola egiten da hau? Lehenengo pausoa, klikatu ezarpenetan. Eta berriro, ezarpenak. Aurreratua, atalean, aukera hau gaituta egon behar da. Aurrez, zehaztutako erantzunak. Por defecto, desgaituta agertzen da. Klikatu gaitu, eta gorde aldaketak. Behin gaituta aukera hori, klikatu idatzi, eta idatzi errepikatuko den mezua. Behin idatzita, klikatu 3 puntutxoetan, erantzun lehenetxiak, eta erantzun lehenetxi berria. Klikatzen baduzu hemen, irekitzen da leiho hau. Zein izango da izenburua? Hau froga da? Bale. Onartu. Eta orain, idazten badut, mezu berri bat, txuriz dago, 3 puntutxoetan klikatu, erantzun lehenetxiak, eta hemen, txertatu, hau froga da. Aktibatzen dugu, eta idazten da mezua. Idatzi hartzaileak, eta bidaltzen duzu. Da modu bat, automatizatzeko prozesua, eta modu erraz batean, bidaltzeko gehienetan idazten dudan mezu bat. Ezabatzeko hau froga denez, nik ezabatuko dut, ezabatzeko hau, 3 puntutxoetan, erantzun lehenetxiak, eta hemen daukazu edo txertatzeko, edo gordetzeko, egin duguna lehen, edo ezabatu. Gaia bukatuko dugu, ez dut ezabatu nahi, hau froga da bai. Klikatu hemen, klikatu ados, eta ja, hemendik aurrera, berriro ez da agertuko, hau froga da. Espero dut, erabilgarria izatea. Eskerrik asko, agur!